batzuk, egin berkaren genuen webinar edo, webinar bat ostalaritza elkartearentzako, Nafarroko ostalaritza elkartearentzako, eta tokau zitzaidan, bi sukaldarikin miresten ditu dela, Remigio Ostaleko Luis Salcedo, eta la biblioteca jatetxeko Leandro Gil, ontsa bertan Izar Michelin bat eman dioten gazte bat, biak die tuterakok, eta biak die magok. Hartzen dituzte barazkik, eta egin dituzte plater batzuk, esan zua, bertio, nola egin dezu, nola tere dezu testura hau, nola gelitzen nahin goxoa, eta erdi gordinak dare, eta baina, baina gaztek edatoz oso goza berezik egiten, ezagitze pentsatuko duten lehen hola egosten zituztenak, baina berduren etorkizuna... Beste buelta bat eman zaio, eta zuk ez gaztek aukera daukate sukaldari honekin praktikak egiteko, eta ohitura hori badaukagu, ez? Gero eta, gaur egun Eta gero asko experimentatzen dute beraiek. Bai. Eta, zenbat informazio gaun interneten, gaur egun, zuk ez da sekreturik. Edozein sukaldarik zeiten duen munduaren beste puntan badakigu. Hoxen, nik egiazaten bali maizut, nik rezeta asko, ateratzen ditu zuzenean, Asturiasean hijo, erosten ditut fabek. Ez diot ez da sukaldari bati galdetzen, begiratzen dut interneten, normalean begiratzen ditut... Edozein, ni sartzen naiz da... Edozein rezeta, recetas de fabes. Eta dauzkazu, 10.000 zerrenda batan, eta, Ni normalean bilatzen dut, esaten dana, minimo komun multiplo. Hartzen ditu 4 edo 5 edo 6 errezeta, eta fijatzen nahi zertan koinziditzen duten denak. Osea, 6 errezetatik 4 esaten bali madiate, komeni dela baso batu rotza botatzea fabek egiten nahi dien bitarten, bakizoa, sustar las alubias, ez? Barron egiten dena, 6 errezetatik 4 esaten bali madiate hori egin behar dela, banik egiten dut. Osea, azkenean, fijatzen naiz, honek esaten du, azafrana bota bartzaiela, baina beste inork ez esaten, ez dio botatzen. Edo, kasu batzutan, nei, karagarri gustatzen zaite azafrana, tomar posako jarri behar diot. Baina, moldatzen naiz internetez, eta atera izan zaizkit fabada batzuk, izugarrik. Gainea, erosten ditut fabek, begiratzen dut interneten, gonbidatzen dut familia guztia, eta bezperan hasten naiz begiratzen, rezetak eta hori, esan nahiko ausarta ezakitesan edo inkonstiente, baina eta beti ondo atera zait. Nire Josema hemen, azkenean, 6 urterako goaz hemen, txorienen, zenbat errezeta inditugun, eta azkenean, guk sukaldariak era, baina inbeste errezeta ez dakizkigu, eta asko internetetik ataratzen ditugu, eta nik esaten dut, zure berdina egiten dut, hartzen dut, eta, begiratzen ditut, nahi dudane gaurkoa ez, antxoa tortilla. Begiratzen ditu 4-5, eta zuk ez da, denak antzeko berdina daukatena hori sartzen dut, eta gero, gustokoena, ez? Zentzuk egin aurkitzen dio, nik esatu... Eta asko fijatzea. Nik jatetxe batean ijonen ez dijo bakarrik jatea eta ondo pasatzea. Fijatzen naiz asko platerren zer ateratzen diaten, fijatzen naiz ze osagaiak dauzken, eta sukaldaritza pixka menperatzen ez zunen, inkluso askotan platerrekin nabaritzen ez nola egin duten. Da, gero saiatzen zehatxean imitatzen, eta batzutan ondo ateatzena, batzutan gaizki. Eta, desde luego, beti, zalantzak euki dituaren eta galdetu dietenen, sekretu guztiak kontau dizkete, edo behintzat gehienak. Hor, zu hemen, etxian, esan duzu, experimentatzen duzula asko, eta urrengo ekarri beharko den ituzkena da, zure alabak, gaixuak, eta bikotea berai dira, azkenean, zure experimentatzen. Ekusi ditugu kozinatzen ibili dela. Bai, karagarri gustatzen zai. Bai. Gabonetan txorienen, nola deitzen dira? Amaia eta Irune. Amaia Irune, guk Gabonetan hemen berezi bat egiten dugu beti, aste berezi batana aurrekin, gonbidatuta zaudete, eta, praktika badaukazuela badakigu, beraz, badakizue, txorienen etorria. Pandemia hasi zanetik, lehenengo egunetik, lehenengo edo bigarren edo hirugarren egunen, proposatu ziguten afaria prestatzea. Prestatu dute egunero gaur arte. Bai, sartzen dira sukalden, kriston sarraski egiten dute, zerabitzen dituzte daren ontzi eta plater eta sartagin guztiak eta baten bat gehiago. Gizona bezalakoa dira, gu bezalakoa. Sekulako platerra prestatu dizkigute. Gaina ni baino kreatibo godie. Eta internetetik holan atea errezetak, ero... Batzutan bai, internetetik, sorprenditu eta maia, espuma batzuk egiten eta horrela, eta zer, nunik atera ezu, internetetik. Espumak eta egiten? Bai, eta postrek eta nik adibidez postrek egiten naiz.
oso txarra. Bai. Eta beraiek postrek eta dena indizkigute, kremak, indizkigute hojaldrek, kroketa moduko batzu. Txorien era estitu dela ekarriko, ze igual langa dutziko naut. Ba, espada estitut ekarriko. Ez, hor arazo bakarra, beraien artean diskutitzen hasten bali madiez, bakizu, neskak die, eta orduan diskusio serio izaten dira. Zer egingo dugu? Bueno, ni antxoa garbitzen niriak hasiko naiz hemen, bueno, antxoak, bakizu, ja, behin baino gehiotan azaldu du, sekretu handirik ez dauka. Zuk trukon ba dago antxoa garbitzeko? Normalen, ez, burua kendu, tripa kendu, ondo pasa behatza tripa ondo kentzeko. Bai, eta listo, ez? Eta gero, erdiko ezurra, aldan moduan, azken fina nola da. Bai, Kasu honetan nola dan revuelto bat egiteko, bai. Bueno, ez da hain Ba, gero apurtingo izango balitz egiteko rebozatu edola, baina nik egiten diot hemen dipellizko bat eman, kentzeko buztana eta ordaren ezurtxoak, eta jazta. Eta horrela... Vale, oso ondo. Bai, gaur egun, ala ere arrandegitan garbiak ematen dizkiot. Azken finen burua eta tripa ondo kendu, eta ja ezurra, zabaldu, kendu, berdin da erditik zatitzea, eta bai, hemen gelitzen dan buztanaren bukaeratxo hau, nik horre ematen ditut bi pellizko txo horrela, gelitzen zait behatzen, eta parte hori izaten ala pixka gogortxoa, puntatxoa, fuera. Bintzat, hemen itxurria badokegu. Bai, horretzen. Hor, garbitzeko. Bueno. Azkenean hori da. Bueno, lehen hasi gara esaten, kasetaritza ikasi zenuela, gero, hosteleritza nahi zenuela. Ja, lanean ero kasetari moduan, hasieratik hosteleritza... Kasetari moduan, ja nahiko goiz hasi nintzen, baina herri aldizkari batean. Horre iten genuen revista bat, ene bada deitzen zana, Euskal aldizkari horietako bat, nola egon zan amarkada bat herri guztitan hasi ziela sortzen aldizkariak euskeraz, horren aintzindaria izan zen Arrasate Press, Arrasaten, eta gu izango ginen igual bigarrena edolaz, Arrasate Press ikaragarri gustatu zitzaigun proiektua, eta esan genuen, hori Arrasaten egiten mani maute, zergatik ez Legazpin. Legazpin zatik. Eta ojo, astero egiten genuen. Etzan, zan astekari bat, zegero Tolosan eta Goierritarra, eta sortu ziren beste batzu, baina ziren, edo 15 edo hilabetekarik. Baina Arrasate Press eta gu astero argitaratzen genuen, eta 10 urtez egontzan astero ateratzen ene bada, eta bihurtu zen erreferentzi bat, eta izan pena handi bat aldizkari hori galtzea. Bai. Desagertu intzan, azkenean, behitu. Ekimen popularrak, subentziotatik eta bizidienak, eta nik publizidade asko lortzen nun, zenik egiten nun baita lan komertziala, eta lortzen nun publizidadea, eta idazten itun artikulok, eta txisteak marrazten itun, ze marraztea ere gustatzen zait, eta egin nun tira bat, deitzen zala hau herria hau, eta egon nintzen tira bat egiten 10 urtez, astero. Osea, egin itun, 10 urtez ez nintzen egon nintzen 10 urte bitatik 5 urtez tira egiten, egin itun 200 bat tira komiko Legazpiri buruz. Eta orduan gastronomia inguruan idazten zen duen bai, ero pixka danetik ortokatu zen, Keba, denetarik, plenoak, erabaki politikoak, garai hartan hasi ziren industrialdeak egiten, eta horatzen naiz artikulu oso polemiko batzuk eukin itxula industrialdei buruz, herria etortzen ziren artistei elkarrizketa, danetik, bai. Bai, horatzen naiz, inauguratu zala batzokia, eta Arzaius etorri zan, eta berari ere, eta haiten zenun, juten zinean hor grabadorakin, eta edozeini. Edozeini iten zenion elkarrizketa bat, eta bitu, kilometroak egintzan Legazpin, ez balin manago oker 1984 edo hor ingurun, bigarren kilometroak egiten zala Legazpin, eta Pedro Subijanak asko lagundu zon Legazpiko kilometroak, eta liburu bat argitaratu zen errezetak euskeraz. Pedro Subijanaren errezetak euskaraz. Orduan aurrenetako izango zen, orduan euskaraz oso... Ginean, bai, lehenengotako bat, eta gainea olako goi mailako sukaldari batena. Eta gonbidatu zigun kazetari batzuei eta ikastolako, kazetarik ez aldizkarin geun denak, ikastolako antolatzaiek, eta Legazpiar, jongo ginen taletxo bat 10 lagunetako edorrela, akelarrea, eman zigunan lunch moduko bat, berak eindako pintxo batzuekin eta liburun azaltzen ziren zenbait errezetekin eta hola, eta egin un kronika bat, horti dauketela gordeta, eta uste hori izan zala nire lehenengo artikulu gastronomikoa, sekulan idatzen una, akelarrea jonginala, eta han jangenduna, eta pixka bat eskribatu ze sensaziok eta eman zidan han egotea. Eta
eta gero asuntu da jatea beti gustatu zaitela pila bat, nahi txikitatik nire Legazpikoa naiz, bizikia Donostitik 74 kilometrotara, baina ja 70. hamarkadan nire gurasok anaiatani eramaten ziguten igual hilabetean behin edo bitan Donostira, eta beti izan erosketa pare batein, pintxoak jane Donostiko tabernetan, gogoratzen naiz La Espiga eta Casa Ballesea joten ginala, eta nik aluzinatzen nulango pintxoekin, eta gero pelikula bat ikusi Victoria Eugenian, ze orduan zinema zan, edo... Plan solarria. Bai. Eta nahi plan hortatik egin gustatzen zitzaidan azan pintxoak. Barra horietan sartzea eta probatzea gauza horiek. Zupentsa, garai hartan Donostin zegoela Roquefort gazta, fua freskoa, osea, die produktu batzuk oine iruditzen zaigula beti egon diela gure artean, baina garai hartan bakarrik Frantzin egoten ziren produktu horiek. Itzaiten egia goindik frankismoaren amaiera, hemen fua etzan jaten, Roquefort etzan jaten. Hemen gaztai urdinen bat egotekotan egongo zan Cabrales eta Kitxo. Eta probatzea gauza horiek, eta gurasok esan zuten, eske Donostindaren gauza hauek ez die inun topatzen da. Egie da, pintxo tabernak ez da bakarrik ze politiak zien, ze koloretsuak, ze dotorek, baizik eta zukaten produktu batzuk, etzen nula topatzen Legazpi batean, etzen nula topatzen provintzin, etzen nula topatzen beste inun, eta dena da, Frantziren gertutasuna. Karo, iparralde horre gotea, Frantzia hor. Euskal sukaldaritza etzan izango gaur egun dana, Frantzi eskura egongo ez balitz. Euskal sukaldaritza berria, Subijana, Arzak eta guztia hauek... Nuna, lehioa behiratu zuten tokiera hori izan zen, ez? Bai, Nouvelle Cuisine. Hori da. Eta gaina ez zuten inoiz ukatu, Hori izan zen, hartzea, garai hartan, Frantziko sukaldari gazteak egiten aizien mugimendua, Nouvelle Cuisine, eta Nouvelle Cuisine moldatu zuten euskal beharretara. Baina azken finean izan zen gauza berdina, eta kuriosoena da, Nouvelle Cuisine etzala izan sukaldaritza moderno edo puskatzaile edo horrela baizik eta itzulera bat garai bateko sukaldaritza klasikora, zeia ahaztuta zeuden lehengo errezeta klasikoak, batzuri zopa, zurrukutuna, legatza, pilpirinez, saltza berden, gauza guztiek, utzita zeuden, ze azkeneko urtetan, garrantzi hartzen egin Frantziar sukaldaritza dotorea, eta jatetxetan jaten zen sukaldaritza frantziarra. Hojaldrek, bitxizuaz, produktu batzuk eta sukaldaritza bat, aizala ahazten jatorrizko sukaldaritza. Gure betikoa, ez? Hori da. Bai, azkenean hor, entzuten ara, gero, Arzaketa izan zen, hemengo betikoari beste ikutu bat eman, ez? Hori da. Berreskuratu lehengo errezeta zarrak, eta ikutu bat eman, da Martin eta horrela zizian, ez? Bai, Martin Beran nugotor izan. Martin Beran zate ginean, porru salda bat jatezen, baina, karo, bere ikutuarekin, bere oketu iten zuen, edo den lako. Bai, baina hasierako asmoa izan zen, berreskuratzea produktua, produktoreak, arrantzaleak, zuk irakurtzen duzu, Frantziako 10 printzipioak, eta ematen du gaur egungo kilometro zeroko folleto bat. Jartzen du, no cocer en exceso las verduras, no pudrir las carnes, erabiltzea garaiko produktuak, produktorea, balorean jartzea guzti hori esazu. Ostras, gaur egungo tendentzia, irakurtzen ez dela, eske gaur egungo tendentzia hori, Nouvelle Cuisine eta Euskal Sukaldaritza berriaren ondoren, berriro galdu zan. Zetorri zan Ferran Adria, kozina molekularra, eta berriro galdu zan produktua, galdu zan garaiko, eta berreskuratu zon, niretzako hasi zana berreskuratzen gure ingurun, izan zan Roberto Ruiz, Tolosakoa, bera hasi zan berriro produktorea, produktoa, jendeari esaten produktuen atzetik pertsona bat zegola, eta pertsona hori zaindu eta mimatu inbertzala, eta poliki-poliki, bueltatu da, eta goen ja, pizkan astuta dago influentzi asko asiar sukaldaritzarena. Bueno, niretzako, ni beti ikaslei esaten diet, gogoratuko zaten niretaz, hemendik 10 edo 15 urtetara berriro ahaztuko gea produktuaz. Ez sukalde normaletan, ez jatetxe tradizionaletan, baina komunikabidetan, telebistatan eta horrela, berriro ahaztuko gea betiko produktuaz. Eta berriro itzuliko da. Frantzin itzuli izan bezala, Euskal Herria itzuli izan bezala, galdu izan bezala berriro, hoi dena die krisiak eta gauza bezala die ziklok.